Egunon, eguerdion eta arratsaldeon eta urte berrion. Eta ia urte berrion. Noiz arte esan daiteke urte berrion. No, eske ja. Vale, kaixo eta ongi etorriak gure urtezar gaueko bezpera kapitulora. Igual oitzen ari zarete oraindik gure intro berrira. Esan dugun bezala, copyrightarekin izan ditugu arazo batzuk, eta aldatu dugu abestia Lady Gagaren bertsio originalera, ez baitago kaleratua, eta espero dugu honek laguntzea copyrighten esku zitaletik ateratzera. Eta haudenazo, Haudenazo, Pues jendiak aldetzen badau, ea zergatik dagoen gure introa aldatu, eta jendia asko interesatzen zaizkio. Baina gure publikoak entzun du aurreko atala. Igual ez. Igual kotxian daude bere familiarekin. Okerrenak. Egia da. Orduan, behin hau dena esan da, zer modu zaudean emaiten? Nekatuta. Ez zaude oso ongi. Ez, nago nekatuta uste dut zerbait gestatzen ari naizela. Gure aurtsoa. Jesus aurtsoa! Gaboneta! Oh my god. Gabonetako mirari bat. Deituko dugu mirari gure alaba. Ez, baina ez digaixo zauden? Ez, nago como nekatua, como raro, como... Bize gertatzen zidan, daukat, como lehenengo munduko arazorik tontoena. Ez aidazu? Negua da, eta nire etxean, kriston beroa egiten du. Eta zuk esango duzu, aizu bazein ongi, ni etxean, banoa, maukamotzetan, lo egiten dut kulerotan, eta nire etxean ez dut jartzen berogailua. Negu hontan ez dut egun bakar batean ere jarri berogailua. Ez dago. Zer gertatzen da? Badago berotegi zentrala. Eta nik ez dut pizten nire etxean, zer zuk ordaintzen duzu pizten duzuna, bale? Baina nik ez dut pizten eta hala ere, efekto invernadero bat egiten du. Ondoko etxeek berotzen zaituzte. Baina iristen naiz etxera, kentzen dut bufanda, kentzen dut txaketa, kentzen dut dena, en plan, sofoko, neske da, agresiboa. Irekitzen dut lehioan nire etxean, Normala irutzen zait. Irekitzen dut? Irekitzeko modukoa da. Como refreskatzeko, Nire gorputz temperatura normala bada bastante altua, eta nik sufritzen dut txakur bat bezala zurezean, bulldog frantxez bat bezala, nago, ezin arnasa hartu, edo ezin lo egin, egia esan. Orduan da, como, bale, ze guai, ez dugu hotza pasatzen etxean. Ba, eske? Ez zuk, ez zure bizilagunek, antza. Ez inork. Labe baten saltuta. Kontua da, ni hori joaten aizenan beroa egiten du. Orduan lo egiten dut kulerotan, ez naiz tapatzen, no seke, zer gertatzen da. Hotzartzen da. Amarretan itzaltzen dela berogailua. Amarretan? Amarretan, sí, karo, baina hori oztu arte imaginatu. Vale, baina ja, pues, hori de madrugon, hasten da ja ozten etxea. Bai, ordu bitan iruretan. Eta orduan, como que beroa pasatzen dut, gero hotza pasatzen dut, gero tapatzen, nabilo, ez dudala aurkitzen modua, erosin dituen koralinazko maindire batzuk, ez ditut estreinatu, zeske ezin dut? Normal. Eski nire etxean ezin da? Ezin da egin. Eraman bat dituzun nire etxera dela el Palacio de las Nieves. Sí, baina zuk ez dituzu jarritak. Nera mak oparitu zizkizun? Zikindu egin zitzaizkidan. Eta aldatu nituen. Garbitu? Bai, pues garbitzen ari dira. Daude bain bertan eskegita, oain bain nire etxian sikatzeko 11 gradutan sorte hon. Bueno, hori ona da. Nire etxean imaginatu ze azkar lehortzen den gauza. Claro. Jartzen dugu garbigailua, goizean, gauerako dago lehorra dena. Perfecto. Ba, neurian ez. Nire dramatzat 3 aste, itxoiten nire bakeruak lehortzera, zen nire etxea da El Palacio de las Nieves. Eta aipatzeko gauza sorta bat daukat gaurko kapituluan. Lehen da bizi egingo dugu denboran bideia txiki bat. Zezuet zabiltzate hauen zuten, abenduako 30ean, baino gu gabitzau grabatzen antizipazio pixka batekin. Orduan noiz? Ba, esango dut kasi. Zeren eta ipatu nahi diot publikoari, ze publikoa nahi dut egin nire bizi esperientzia honen parte, dela oso, barkatu, esken norbait da deitzen eta nabil distrairuten pixka bat, baino ez da importantia.
Nago oso emozionatutaz, abenduaren 20an, joango naiz jolastara Magic Cartetan nire lagunekin. Eta nahi dut honen, nola da, aztarna utzi zeurrengo kapitulan kontatu nahi dut ea irabazi dudan ero ez. Hau da kontatu nahi zen idana? Da beste gauza bat. Nahi nuen kontatu hau, eta nahi dut aipatu podcastean, nahi dut jendeak jakitea, joango nahi da, junto garea masei lagun, batzuk nobisa daukate, batzuk ilea daukate, eta batzuk LGBT kolektiboko parte dira. Baina hirurak bakarrik nik ditut. Eta orduan nire representazioa oso importantea da. Ez da egia. Eta irabazi nahi dut. Nola ez? Ilea baduzu? No, nik daukat hirurak, daukat ilea buruan, nobisia eta LGBT komunitateen partenez. Vale. Orduan, hau da nire lehenengo anuntzioa nahi dela zuek jarraitzea nire trajektoria. Ea irabazten duzun, 20 euroko. Bai, egin apostua bidali telefonora, bidali zuen apostuak SMS bidez. Ni joango naiz ikustera, karteltxo batekin. Gaitzen duela animo dan. Round 1. Aupa dan. Bai, eta bigarren, nahi dizun kontau gauza nazkagarri bat. Egon nahi zentuten epsa. Vale. Hori da nazkagarria. Ez, orain, konturatu nahiz lagun batekin hitz egiten, igual podcast hau esai dela gustatzen. Ze kostatzen zait asko entzutea. Ze badaude kapitulo asko diela hit or miss, eta miss dienak oso miss dira. Hit or miss da pixkat bopeta flop. Horixe da, bai, daude kapitulo batzuk dira, castigo. Eta nahi dut entzun, eta behartzen dut nire burua entzutera. Entzut nuen kapitulo bat dela, zuberak itzula 20. hamarkadan zegoela droga bat, zela lo egiteko pastilla bat. Bai. Baina zuk hartzen bazenuta ezenuen lo egiten eta aguantatzen bazinun, zen como alucinogeno superpotente bat. Bakipitula hau pixka bat horrela zen. Zaritzen kristoneko txusta bat izaten, zen el especial del amor. Eta gombidatu dute bikote bat, diela como artista alternatibo, bikote bat. Eta katxorro loza. Da biltzate como hitz egiten, no di heterosexuala, gainera. Eta hitz egiten dute, no sé cuantos. Eta kapituloan zehar doaz gehiago eta gehiago edaten. Eta gehiago erratzen, eta dena delakoa hartzen. Eta ikusten dezu pertsona hau 20 minutu hitz egiten agrito pelao, de nola gustatzen zaizkion prostibuloak. Zeinen asko gustatzen zaizkion. Ta nire autobusean aurikularra jarraita horrela, ezin sinatxi, zeinen urrin bidiatu dugu 2012-tik. Zedo pertsona hau txilixoka esan, los grandes puteros de la historia de España. Da, oso gauza raro bat, oso gauza txungo bat, eta bere nobizia dau presente in the room, porque die, daukate como poligamia arraro bat, ez dituzte como jendiakin ite dituztela irukotiak noiz behinka, eta da oso arraro bat, eta momentu baten ez dute, bueno, maitasun berezian gauden ez, pentsatu dugu nire bikoteak eta biok sexua izatea irratian. Eta egiten dute como erdi bai, erdi ez aktibidade sexualau komentzuten dira, eta du Miguel Agnes, oronduan, da esperientzia oso inmersibo, txungo bat, eta Casa Gemelos gustoko bat ez dute, mesedez entzun, 2012ko abuztuaren 8an grabatutako epsaren kapitulua kon Clementina Varela y William Gaines. Bilatu ditut interneten jende hau ja ez da existitzen. Normal. Orduan gutxienez hori irabazi dugu gizarte bezala. Baina tu oso fuertea zeinen onartezina izango litzateken gaur, eta zeinen urrin heldu garen 2012tik. Zeba da programa underground bat, baina gauza oso fuerte. Ez que nik egin edut, alegatu antiguok pixka bat, baina ez, broman, Osa, ez. Esan? Egin? Hau zen clickbait. Esan? Egin clickbait? Askatasun sexuala dena perfecto. Vale. Itze egin behar dugu sexuaren inguruan. Bai. Dena perfecto. Bai. Orain. Bai. Igual ez hain bestere, Porque nire como que zertza sexua edozen gauzatan, eta tal. Osa, nik adibidez, ikusten dudanean La Isla de las Tentaciones, eta jartzen diatenean 5 minutuko bideo bat, bi persona txortan egiten ban, amor, ya me lo imagino. Bai. Ez diazu jarri behar irudi oso. Bai, eta izararen kontorno azpian ikusten da exactamente. Exactamente dena. Igual zait hori, igual zait pelikuletan, porque azken aldian pelikula eta telesail guztietan sartzen dituzte como sexu estena super bortitzak eta super explizitoak. Zare, Gen Z doesn't want sex in movies. Banaiz. Sentitzen naiz deseroso. Osa, deseroso da como, vale, ya está, sexua izaten dute. Ok. Ez dut ikusi nahi, nola, me la pela. Es que, como que ez da relevante historiarako. Pelikuletan ez nago ados. En La Isla de las Tentaciones bai. Pelikuletan oso relevantea da historia askotarako sexua. Bale, pero badakigu sexua izan dutela. Bai. Ez dut ikusi nahi, nola. Ez da ikusten normalia. Igual zaitzi zela txupau o no zela txupau. Asko zer explizitoa da La Isla.
Ez uste da, Nel. Pelikula gutxi ikusi dituzu. Azken aldikoak. Ez nuen esango. Porque nire me parece una cosa ya... Hombre, no, gauzak gertatzen dira como hitaz rivalry eta holan, que jendiak nahi ditzu saldu seriak, eta seriak ez direnez onak, sartzen dute sexua erdian, jendia ikusteko porno simulator. Eta horregatik ikusten dute jendiak laizla. Claro, beste egunan marikoi bat, igotzen zuen argazki bat, en plan, 2 minutu narama eta horrena nagoa empalmada, biba. Kemarra, nati, Es que hori ez da serie bat, zabitz pornografia ikusten eta nahi dezu partekatu jendearekin, eta hori, pues, oye, marko teorikoan, sexu askatasunaren markoan oso polita eta zilegia da. Orain bai, nire marko, Twitter erabiltzaile marko pribatuan blokeatuko zaitu. Ikusi duzue House of Gucci? Yes. Lady Gaga, osea, esena, sexu esena hori super relevantea da tramarekiko. Eta esaten dut benetan. Badakitu segatik? Zera itxusia. Ja. Eta horregatik da relevantia. Ikusten duzu bikote horren artean dauen kimika nefastua. Orduan, pelikuletan motor narratibo bezala erabilia bada, bai. Clickbait bezala erabilia bada, elite bezala. Pues dices, hija, ikusi pornografia. Bai, sartu pornjuben. Ahaztu katolizismoak instauratutako kulpa zeuden garunean, sartu pornjuben, ikutu zanbomba pixka bat, eta gero ikusi gauzak. Badakitu. Da, Twitterren pornoa jarraitzen duen jendia bezala. Edo Instagramen 15.000 modelo ukraniar jarraitzen dituen jendia bezala. Sin más, que ya está, que ni... Zergatik ari egin zeitu sexualen inguruan? Pues te encanta. No, ez dukete Como una woman. Ez, atera dut, nik izegin dut Magicen inguruan. Miguel Agnes, bai, egia da. Hori, sexua, orduan, askatasun sexuala ok, baina txeka. Hasta cierto punto también. Askatasun sexuala ok, baina lo hacéis en vuestra casa. No, baina... Ez que niri pixka gertzen zait, niri ez involukratu zuen sexual. Bai, hori konsentimentua da. Bai. No sé. Bai. No sé. Bai. Sin más. Gure gaurko kapituloa. Next. Jorratuko dugun gaia. Zerbe gehiago? Ez nik ez. Vale. Zuk bai? Ez. Zemuz gabonak. Boa, luxury. Bai. Atera da gure gabonetako proiektua. Egia da. Eta oso ondo fan da. Eta igual ez. Bueno, atera bada, entzun gabonak travesti abestia, dela oso divertigarria, oso ona. Eta entzun. Jendia izugarri gustatu zaio, milioika ikustaldi izan ditu. Eta oso ondo pasatu dugu, eta egu berria. Como una woman. Orain? Ez du bai patu zaten grekoki. Bai, epatu genuen duranako aztokan. Irabazi duela, bai. Eta crickets. Madre greko. Badakigu. Satin besos. Ike no te lo cuente. Hori txebe da. Bale, guazen gorko gaiarekin. Oh yeah! Bihar, ziurenik izango duzue, igual izan duzue ja Gabonetan, orai bihar igual baduzue berriz afaria familiarekin, edo ez, behar izu hemen alegatu handi egiten dugula familiarekin ez egotearen alde, ez egon familiarekin, ni bihar banoa nire lagun aizemin eta posidinarekin hemen egon zirenak, por cierto. Bai. Zazte ikustera bere, atara, bereekin afalduko dugu dena perfecto, gero bagoaz beste lagun travestik batean etxera, Maruxakeko Dianaren etxera goaz gero juerga egitera, en plan, dena lagunekin, dena travestismoa, dena perfecto, ez egon familiarekin. Ez egon familiarekin. No, tía Carmen, que esté en su casa. Tía Carmen, ven aquí. Ez, utzi tía Carmen bakean. Ez egon familiarekin, baina hori ez da gaurko gaia. Bai. Gaurko gaia da... Suntxitu familia! Bihar izango duzu bazkar faria, eta ongo da mitiko kuñau gauzak esaten. Orduan, gaur esango dizkizuegu gure iritzi woke-enak zuek mailan gai hauek ateratzeko, bale? Oso divertigarria izango da zuek gai hauek ateratzea mailan. Ederki, eta norasiko da? Zu baituzu bi, ez? Bai, baditut bi, baina lehenengoa igual da zure koinatuaren kontekstuan pixka bat komplexua. Ez, izango ez bigardena lehenengo. Nire iritzirik wokeena, nahi diot jarri como musikaren bat fonduan. Bai, nire iritzirik wokeena da monogamiak ez dauka alderdi positibo bakar bat eretz. Monogamia da bakarrik negatiboa, bakarrik enpobrezitzen ditu giza harremanak, bakarrik da maite duzun pertsona bati mugak jartzea bere bizitzan, eta dituen onura guztiak komila artean, datoz, dituen onura guztiak komila artean, datoz normalizatuago, en plan, zuretzat normalizatzen duelako, zure barruan interiorizatu dituzun gauza txar mordo bat. Jeloskortasuna badaukatu zure barnean, edo inseguridadea badaukatu zure barnean, edo moralidade katoliko bat daukatu zure barnean sexuaren araberakoa, ez da konpondu behar monogamiarekin hortan pentsatzeari utziko diozu. Orduan, esabitzarazoa konpontzen, esabitzarazoa ignoratzen. Eta uste dozu hau dela bizimodu egokia, eta marko honetik ateratzen den beste pertsonak deslegitimatzen dituzu, ze arazoa abordatzen dute. Mila esker etortzeagatik. Woke! Slay. Wow! Work. Somos the boots, woke. the house down, guztiz arrazoi guztia duzu. Woke is back. Monogamiak ez dauka
onura bakar bat ere. Ez dauka bat ere. Bat ere. Ez izan monogamoa. Ze jendiak zaten du, no, eske erlazio ireki bat badaukatzu, zure bikoteak beste norbait ezagutuko dau. Claro, porque hori monogamian ez da gertatu inoiz. Ez da gertatu inoiz. Es que zuk ikusten baduzu la isla de las tentaciones. Claro. En la isla de las tentaciones da como, zenbat arazo, zenbat movida, zenbat bronka. Eta pentsatzen duzu, segundu bakarrean. Bai. Tio, erlazioa irekiko balute, eta sexua beste pertsona batzuekin izango balute, les iría divinamente. Horixe da. Les iría divinamente. Ze gauza erreal bat da, beste pertsonekiko erlazioekin gustatzen zaigun gauza, ez dakit nagusia, baino gauza handi bat da, como hasierako tonte hori, nerviostura hori, konkista, lehenengo musuak, lehenengo erlazio sexualak, no seke, como adrenalina hori guztioi gustatzen zaigu. Eta horrek munduko pertsona guztiei gustatzen zaie hori. Ordun, zer gertatzen da, zure bikotarekin daramazunean denbora asko, que a ber, pertsona asko netzat denbora asko da, 4 hilabete. En las instalaciones, horre arazo bat dago, baina bueno. Denbora asko daramazunean, hau galtzen da. Eta zuk mozten baduzu hori, eta ezin duzu inoiz hori sentitu, da como reprimitzea, oza, eske ez da reala. Guztiak sentitu nahi dugu, hori sentitu nahi dugu beste pertsonekiko desioa, sentitu nahi dugu desiragarriak garela, no seke. Ordun, ireki erlazioa, no, como... Eta flirtea, hau. Eta da como zerresa, porque zu flirteatzen duzu, sentitzen duzu como adrenalina hori, incluso relazio sexualak izaten dituzu, dena perfecto. Eta como que kenten zaizu, jazta hori, zu gartzen duzu zure bikoterekin, super konten, kristen komunikazio ona edukitzen, eta asko hitz egiten, eta zerbait polita sortzen elkarrekin, baino jarraitu dezakezu adrenalina hori sentitzen. Da como... bizi dena. Eta behar horiek, segiza beharrak bai dira, gauden gizartean ere gehiago handikan, behar horiek suprimitzea kulpa katoliko honen azpian, non inor desiatzen badezu zure bikotea ez dena, zure bikotea ez dezu benetan maite, horrek eramaten dau jendiak botatzera bere bizitza osua bentanatik bera. Ze behin egiten dio tilin pertsona batek. Nina erlazio itxi baten pertsona batek egiten dut tilin, eta bota berlet dena leiotik bera, edo ezan gezurra nire bikoteari dela arazo nagusia, eta frogau, eta gero igual esaitu gustatzen pertsona hori, ze bakarrik da una pequeña infatuazion. Orduan, monogamiak literalki min mordo bat egiten du. Eta nire dazpimarratu berriro ere, noiz bait, sentiarazi badezu arazoren bat zure bizitza pertsonalean, ez baduzu esperientzia positibo bat izan erlazio ez monogamo batean, alde batetik, jende osuak izan ditu esperientzia txarrak erlazio bai monogamoetan, eta bigarrengoz, dagoen arazoa bada, seguruago sentitzen zarela monogamian, ze ezagutzen dituzun kodeak manejatzen dituzu, hori zilegi da. Oin bai, arazoa ez da ez monogamia. Arazoa da, ezin dezula jolastu kode horietatik kanpo, me explico? En plan, ezin dozu esan, arazoa da, jendiak ditxula erlazio irekiak eta orduan dia denak como lo que sea. Arazoa da, susazela, kondizionauta, gauzak eramatera modu batean, porque erakutsi dizute. Ja, eta eskizu funtzionatzen. Ez dakit funtzionatzen duen. Funtzionatzen dio jendeari. Nire osabe izak daramatzate batera 14 urte zituztenetik, oso posik bizi izan die. Bale, galtu jezu noiz beste pertsona batekin egon diren? Eukizuten arazo bat. Eta izan, eta konpondu, eta jarraitu. Eta baino batzeko bertze pertsona bat? Bai. Eske zinezkoa da? Bai. Ez zinezkoa da? 14 urtetatik, tio, 14 urtetatik. Beti, erlazio guztietan. Beti badaude beste pertsona batzuk, porque, tio, ez duzu zure bizitza bildu pertsona baten inguruan. Eta esango dut beti esaten dudana, sexuaren tratamendua, sexo gostosoen la Cracolandia den tratamendua, guk duguna gure gizartean, dago baldintzatuta Eliza Katolikoaren gaitik, eta horregaitik, zu zaude zeloso zure bikotiak txortan egitearekin beste pertsona batekin, baino ez zare jartzen jeloskor zure bikoteak konfiantza gehiago daukonian beste pertsona batekin, barre gehiago egiten duenean, erosoago sentitzen denean, badakitzu, segatxik ez haude jeloskor onena, eta bakarrik da el pito en el culo. Badakitzu, hori ezin da izan lehentasunek. Ez dakit, baina igual zait bata den como bakarrik sexua den komplizitate dena delakoa, ezinezkoa da pertsona bakar batekin izatea hori dena bizitza osoa. Ezinezkoa da. Eta garatu nezake... Eta orduan, markatu, erromantikokin ere ustez bikote bat baino gehiago izatea zailagoa da, ez da ezinezkoa ere, baina como que behar zu denbora desente eta como dedikazio handia, izan genezakela, ez dakit, baina sexuarekiko, tio, sexua ez da ezer. Da super erresa, da super... Sexua ez da ezer. Osa, zutza dezure etxean, noiz betan ebozu sexua, sartzen zara Grinderren edo Tinderren edo dena erakoan, eta baduztu eta kentzen duzu hori eta jazta, edo zaude juergan ligatzen duzu eta paketa vas a reprimir, tío, pues ligatu duzu eta apetece, pues aurrera, move on. Sexua da, como, sentitzen dute, tontakeria bat. Nik
aipatu behar da, errealitate bat dela, errealitate material bat da, gu pertsona disidente bezala izan degula sexualidadearekiko beste harreman bat txikitatik, ze horrela gertatzen dira gauzak mugatzen dituzu como clandestinidadera, eta gero gertatzen dira diferente, pues bai, sorpresa. Orduan, heteronormaren barnean, koreografia sexuala eta kodeak guztiz ezberdinak dira, putada, ze batzutan oso mundu hostil bat da, baina hori desikastea eta hortik ateratzea zuen lana da, eta ez badezute egiten privilegiotik zatozelako berriz ere putada bat, privilegio izatea, kepena, baina, esan behar nuen, nik nire gaztaron, erabezaroan, non sexualidadearekin nire lehenengo gauzak nituenean, esperimentatu nuen, eta pentsatzen nuen, sexua zela bi pertsonen artean egon daitekeen kontaktu superfluoenetarikoa. Zenik izan du sexua jendiarekin bere izena jakin gabe, bere lanpostua jakin gabe, bere kolore gogokoena jakin gabe. Kasi bere horpegia ikusi gabe. Kasi itzegin gabe, izan dut sexua jendiarekin bere horpegia ikusi gabe, ezkerdik asko matizatzeagatik, eta esate dizu, hija, hau egitea, edo jolastia partxizian, te conozco más en el parchiz. Eske? Akitzu. Orduan, jendiak ematen dio izugarrizko balio bat sexualtasunari, ez daukona. Banoa, haratago, badago jendea, bikotea daukanean ez dela masturbatzen. Bai, hori da lux. Hori da como enfermedad psicológica. Hori da, en plan, ez zaudete ongi. Zoazte psikologora. Hori da. Es que te quiero decir. No, literal, dau jainkoa zeuen buruan. Baina, bueno, garatu nahike hau ondikan guokeago, zesan dizut ditu dala bi iritzi eta erdi. Yes. Bi iritzi eta erdi ditut, eta bata da, hau, baina DJ evoluzionauta. Pentsatzen badezu, jarriko dut berriro musika, pentsatzen badezu gizartean, bikote harreman bat, da laguntasun harreman bat, baino gauza altuago bat. Eta gizartean, bale? En plan, normatiboki. Altuera honek ematen dio desberdina dela. Eta desberdintasun hau ematen dio sexuak. Ze desberdintasun dago nire bikotea eta nire lagunen honen artean? Nire lagunen honenekin ez dut egiten txortan. Orduan, txortaren barrera hau deseiterakoan, heltzen zare, erlazio irekietara. Zatezu, bale, sexua ez da izan behar nire bikotearen esklusiboa, baizik eta izan daiteke experimentatzen dudan sentsazio bat. Eta honi, beste buelta bat ematen badiozu, esaten duzu, bale, oain zein da nire desberdintasuna lagunen eta bikotien artean. Ba, nire bikotiakin dauko dela, como bizitza proiektu bat, zen lagunekin, igual egiten dut txorta batzutan, ez garen monogamak, bale, lo que sea, eta nire bikotiakin daukot bizitza proiektu bat. Honi ematen duzu, beste vuelta bat eta bazoaz, a la comuna deconstruida ocupa, eta sare las woke olimpiadas, esaten duzu, zergatik ez izan, bizitza plan bat, nire lagunekin. Maite dudan pertsonekin, zergatik ez ezabatu distintzio hau bikotetasun eta laguntasunen aurrean, bizi komunitatean, eta pozik egon, eta izan literalmente las más wokes del patio. Eta esango dizut zergatik, ze ondikan nire baitan badago arau sozialen aztarna oso nagusi bat ez nago hain dekonstruituta. Baina bai, uste dut, marku teorikoan egin daitekeen como desikasketa eta dekonstrukzio handiena da zure lagunak eta zure bikotea desberdintzari ustea. Hori da nire tesia. Vale, nire ustez hori zaila da. Hombre, da utopikoa. Bai, utopikoa. Lo que bai da, ez dakit nola esan haue, Ez dut aplikatu nahi gure bizitzara, no, eske nik bai, Bale, metele. Nik bai, porque nik, eta eske de hecho duela gutxitzen genuen, que nik etorkizunean nahi dut bizi, ez dakit nola esan euskeraz, baina inguratuta. Comunidad de cuidados. Bai. Zainketa elkarte ez. Komunitate batean. Bai, hori da. Zainketa komunitate batean. Ni etorkizun batean, denak hiltzen gara bakarrik. Gauzak ala dira. Bai. Guk gainera disidentuek ez ditugu seme alabak eta ez gaituzte zainduko, ze ez ditugu. Eta orduan, nire ustez ezin dugu como zaintza guztia pertsona bakar batengan utzi. Ez da justua niretzat, ez da justua pertsona horrentzat, ez da justua inorentzat. Orduan, esan denezu como zure inguruko pertsona bat dela zu baino kapazagoa zaintza egiteko. Adibidez, ez? Plan zure arreba. Hori, zure arreba da zure bikotea, kasu gehienetan dela zure bikotea, ez? Bale, hasi bargara ja garatzen zainketa, edo zaintza... Sareak. Bai. Lagunekin, deitu lagunak, deitu familia, deitu nahi duzun bezala, bai, ni lagunekin hitz egiten dut asko, zainketa komunitateen inguruan. Eta, bueno, ez ni, mundu asko hitz egiten du honen inguruan, asko idatzi da honen inguruan, eta asko hitz egiten da honen inguruan. Ze beharrezkoak dira komunitateak. Komunitateak sortzea, komunitateak garatzea, eta bizitza proiektu kolektiboak sortzea. Ez bizitza proiektu de zerten egingo duan lan, edo ze sexu harremanak izango dituan, edo ze tal, baizik eta
nola biziko gara, non biziko gara, nola zenduko dugu elkar, zer egingo dugu. En plan, ezin garenean oetik jaiki. Orduan, beharrezkoa da, bizitza proiektuak ez izatea pertsona batekin. Pertsona bakar batekin sortzen duzunan zure bizitza proiektua betirako, zer gertatzen da? Hori garetera joaten denean, galduta zaude. Galduta da zure bizitza. Galduta zaude. Ninaz katastrofista.com eta asko pentsatzen dut, en plan, asko maite dudan norbaitekin daukadan guztia eraikita oso polita den enean, munduan istripuak gertatzen dira. Edo istripuak, edo gatazkak modu guztikoak, eta no seke, eta zuk jartzen badituzu ingeles esaten den bezala, zure arrautz guztiak otar berdinean, otar hori apurtzen jatzun egunean, amaitu da zure bizitza. Bai, edo erra nahi dut, espero ez, baina esan dut, relazioak ere bukatu daitezke. Horregatik, esan nahi dut, istripuak edo gatazkak gertatzen dira, han kortau los Javis. Han kortau los Javis, que bueno, ez da dibide igual honena, baina nik izan ditut lagunak bizitzan, non oso lagunak izan diren, eta gaur egun ez dugu hitz egiten. Ea? Orduan esan nahi dut, eske bizitza alakoa da. Orduan, ezin duzue, bikote batekin guaita proiektu bat egitea edo lokesea, baina ezin da esklusiboa izan pertsona horrekin. Guk ezkondu nahi dugu. Bai. Eta pixka bat por el firinfaran y por el arreglo fiscal. Bai. Baina ezkondu nahi dugu, eta gauza egine ditugu, baina argi daukat nire bizitzako proiektua ez dela izango zurekin esklusiboki bakarrik. Eta eskertzen dizut. Eta zuk ere ez. Bai. Ze ezin da. Ez da, oso kezkagarria hori, osea, tio, eske gero ikusten duzu, eta ulertu dezaket modu batean, zer egiten emakumeak dira ez, en la extracciones, nola, hausten den beren bizitza momentu batean, zeda, karo, eske sortu duzu proiektu oso bat pertsona batekin. Bai. Etxea, txakurra, kotxea, bizitza, lana, familia, no seke, eta apatean, momentu bakar batean pertsonari musukatzen du bertze pertsona bat, eta erortzen da dena jengara jolasten ariko bazina bezala. Eta horregatik botatzen dezu tableta zutara. Zaude en la isla, eta mundu osoa ikusi du pasatu zaizula, heteronorman pasatu egiteken gauzarik okerran dela ez monogamoa izatea. No, hori ez. Baina dena igual zaite, osea, esan nahi dut, batean... Bai, eta horregatik esaten dugu beti emakume heterosexualaren POV-a dela pixka eta malgarria, zein behar dezu apostu hori con lo que hay en el mercado. Eski izan disidenteak. Eske bai. Eta hemen sartuko dik nire woke. Bai, itxoin jarriko dizut musika, eta barra. Itxoin ez. Nire pentsamendu wokena, hau da, argi utzi nahi dut disclaimer bat, ez dut inor ezabatu nahi. Ez dut emakumeak ezabatu nahi, whatever, bere realitatea, hau da, pixkatu topikoa, no sé cuantos, vale, ez dut inor ezabatu nahi, dena perfecto, ezagutza dute realitatea zein den, eta ez dut ezabatu nahi. Seguimos. Pertsona guztiak, eta ez duzu asko raskatu behar, bakari bueltatxo bat eman bar diozu, munduko pertsona guztiak gara ezbitarrak eta bisexualak. Atoma porkula. Eta munduko pertsona guztiak hemen gauden, bulegontan gauden pertsona guztiak, gara ezbitarrak. Eta? Eta bisexualak. Begira. Porende. Bai. Ze batak besteak hartzen du. Batak bestea dakar. Batak bestea dakar. Bai. Zuk ematen dizkuzu bi buelta, eta ikusten duzu zen absurduak diren generoak, ez? Bai. Zen absurduak diren genero rolak, eta nola badakigun dena gizartak sortu den zerbait dela, ez? Bai. Oso erresa da hori ikustea. Oso erresa da ere rolak ez jarraitza. Oso erresa da ere como que rolak apurtu nahi izatea, eta orduan como que jo que se ez zara depilatzen, edo ia luze uzten duzu, edo bapatean no seke, no? Eta bapatean ikusten duzu, ez zara enkajatzen hortan. Ordun, dena gara ezbitarrak. Eta oso erresa da. Oso erresa da. Oso erresa da. Eta hemen gauza bat esan nahi dut. Behin niri anerperitzek esan zidela, eta ni ez negoen ados, baina bueltak eman dizuet eta ados nago. Ikasten da. Bai, noski ikasten dena ikasten da bizitza honetan. Bai. Erotika... Lenguan izan zuen labarrek, jakituria ikasten da. Erotika, genero identitatea, ezer ez da jaiotzetik eman tokatu zaiguna, modu natural batean. No, jainkoak seinalatu gaitu eta esan digu, zu emakume izango zara. Bai. Ez, tio. Ikasten den zerbait da, garatzen den zerbait da. Bai. Eta porende, ez porende. Erezen hori erabaki ezakezun zerbait da hasta cierto punto, ¿vale? Zut esan, porque unoken jendak esango du, baina hori da como lo de la monogamia. Erabakitzeko boterea badaukatzu. Igual badago errealitate material bat zure inguruan itotzen zaizuena eta ezin dezu erabaki. Baina por definición, erabaki dezakezu. Zu esaten ari zarena da, en esencia, generoa gezur bat dela. Eta gezurra da. Ez que hori, da como
objektiboa, hala da, gizarteak sortu du generoa. Gezurra da, eta mundu osoa badakigu daudela pitilinak eta aluak eta abar, baina horren inguruan dagoen mistika guztiz soziala eta ikasia da. Pitilin batek ez zaitu manliago egiten, badakitzu. Orduan, gauza guzti honeik absurdo baten barruan behin sartuta, zuk azaldu zenidan eta oso interesgarri dut zeidan, por cierto, abizan bida kapitulo osoan bat. Behin ikusten desunean, esan dezagun, norbait igoko balitz zerura, eta ikusiko balu zeruan jainkoaren sila utxik dagoela, ateo bilakatuko zen. Similak ez dugu guztiz funtzionatzen zefanzare zerura. Baina imaginau, orduan, zuk ikusten bozu generoa gezurra dela, de rebote bilakatzen zara ez bitarra. Eta beste... Zer en plan, ze jolasera nabil jolasten, si jolasik ez dao. Eta beste gauza bat zango dizuet, Ez bitartzarela konturatzea edo verbalizatzea edo dena delakoa, badaizu zertan aldatzen du zure bizitza? Mordo bat. Ez zertan. Niria mordo bat. Baina esan nahi dut, non teorik, baina esan nahi dut, zure egunerokotasun aldatu da. Hori. Zure bizitza berdin jarraitzen du. Bai. Zu, jarraituko duzu, berdin jantzten, berdin hitz egiten, berdin errazionatzen, berdin izaten, ze ez da aldatzen. Ez zara aldatzen. Bai, esperientziatik duela... Zure genero adierazpena, zure jantzteko modua, zure hitz egiteko tal, zure espazioa lekuetan eta bar, ez da aldatzen. Bat ere. Ez da aldatzen. Bai. Esperientzatik hitz egiten trantsizioa duela gutxi egin duen pertsona bat bezala. Todo binabo. Esan behar dut, nire azkenengo txistea da naizela gizonez bitar bat. Eta hau, divertikarria da, porque evidentemente pixka oximoronikoa da, baina esan nahi dudana da, nik nituen rantzilak asunto honekin zien nagoela zeharo eroso gizontasunaren rolarekin nire gainean proiektauta izugarri. Oain bai, esan desun bezala, behin ikusten desunean joku bat dela guztia, ezin sare jarraitu bizitzen jokuaren arauan inguruan. Ze azkenian, hasieran uste dozu arau natural divino batzuk diela, eta gizontasunak edo emakumetasunak hau dakarrela edo beste hau dakarrela. Eta orduan, dakizunian ja ez, inzaik egurosuna. Eta orduan, nire bizitza ez da aldatu modu palpable batean, en plan, jaikitzen naiz eta gauza berdinak egite ditut, eta zuk esatuzun bezala asko, ez dut pentsatzen ez bitarra naizela, en plan, ez nago raiotuna. No binaria. En plan, inbiot piercing berri bat. Baina, prozesu mental asko, aldatzen dira markonetetik pasauta. Beste egun baten nengoen nire lagun batekin hitz egiten eta aipatu zidan arazo bat zela bere taldeko tipo batek zeukala nobixa bat zera pixka bat txunga. Eta lagun honek laguntza behar zuen eta laguntza ez zuen aurkitzen taldearengan. Eta esan nion, eske gizontasunetik partitzea arazo hau konpontzera izugarri zaila da. Ze gizontasunetik ezin diozu esan beste tipo bati, lagunduko dizut, ze zure nobiak ez zaitu ondo tratatzen. Ze gizontasunen arauetako bat da lehenengo zure bikotia, gero beste mundua, zezare el hombre proveedor. Orduan, horrelako kalkulo mental asko, errazten dira edo lubrikatzen dira esan dezagun, sartzen dozunian pieza berri hau dela en plan, baina ez dut egin behar gizontasunetik. Badak, ez dut jolastu behar generotik, ez dut jolasten generotik anymore. Orduan, ematen dizu como beste perspektiba eta hori bai aldatzen da. Kentzen dizu como espektatiba bat. Kentzen dizu como grillete bat. Hori. Egin behar dut hau gizona naizenez, prozetuzu, edo ez. Badakizu, dejame. Berriz ere erpikatzen dugu ez dugula inor ezabatu nahi. No, eta badago bai. Ezagutzen dugu realitate bat, feminitatetik edo maskulinitatetik egiten dena ezberdina dela. Gizartean ezberdin baloratzen dela eta gizartean arrisku batzuk daudela identitate konkretu batzuekiko. Noski, Eta badago bai jende asexuala, por cierto. Bai. Baino, errealitate materiala dago gizartean. Baino marku teorikoan ez da egon behar. Esan nahi dut, guk ezin dugu esan mundu osua esbitarra dela, eta automatikoki mundu osua ados egotia. Porque opresioa existitzen da. Ojalá. Baina bai, errealitatearen barne jarraitu behar da, eta horregatik nik jarraitzen dut seguramente nire presentazioa eukitzen eta nire kode batzuk eukitzen ze gizontasunarekin oso nago, eta gizontasunak badakarta privilegi batzuk, que frankamente ez ditut kendu nahi nire bizitzatik, porque renta. Baina, hori da errealitate bat, eta gero marko diskursibo teorikoa beste gauza da. Me encanta zara guauk. Eta zuri? Nire. Izan ez bitarrak etxe. Jarritu bat dugu bisexualitatea. Bai. Bisexualitatea, mundu guzti gara bisexualak. Bai. Ze, bisexualitatea ez da bitarra. Bisexualitatea ez da bi generoak emakumeetak gizona guztoko dituzulen plan. Hori da como super antiguo. Nik ja ez naiz... Hori da super antiguo. Nik ja ez naiz esarretzen jendeak esaten duenean pansexual. Se konturatu naiz hitza berdin zaidala. Vale, whatever. Baina esan nahi dut. Ideia da, identitate bat baino gehiago,
erakartzen zaituela. Eta, spoiler, guztioi erakartzen zaizue, erakartzen dizue, identitate bat baino gehiago. Ezin duzue mugatu zuen sexualitatea bakarrik genitalia batera. Ezin duzue mugatu zuen sexualitatea bakarrik genero identitate batera, eta ezin duzue mugatu zuen identitate sexuala espresio batera. Askotan, como que sentitzen dugu, erakargarritasuna genero batetik baino gehiagotik. Ze, sartzen dira adibidez pertsona ezbitarrak. Total. Eta gustoko baduzu feminitatea, eta norbaiti, eta gertatzen da ez, como, adibidez pertsona heterosexual bati, erakartzen dio feminitatea, eta erakartzen dio adibidez nire feminitatea, da como, vale, eske niz naiz emakumea. Correcto. Den, what's the tea, zer da erakartzen zaituena? Eta horregatik da gertatzen. Genitalia, espresioa, zer da erakartzen zaituena pertsona batetik? Eta horregatik da gertatzen, DL eskandalo guzti hau Ameriketan orain, eta esportatuko dugu laiztar dena bezala, dela gizon bisexual asko daudela, non egiten dute bere bizitza, gizon oso normatibo butch heterosexual batzuk bezala, adibidez ni, hau txiste bat zan. Baina badaude asko, eta orduan aurkitzen dute haien burua, erakarria hainbat feminitateen Zezu gizon bezala jasotzen desun hezkuntza da feminitateak feminitatea me pone, hori da. Orduan, feminitatea ikusten dezu in the wild, eta ez zaren ez pues ez dakit nola, ez are jainkua, ezin dozu ikusi jendearen identitatea, jendearen genitalia, jendearen tal, ikusten dezu jendearen adierazpena, soilik. Eta orduan, noizbait, gurutzatzen zara adierazpen erakargarri batekin, eta dukotzu, eta aurkitzen dezu igual ez dela emakumetasun normatibo bat, eta dituzu bi aukera, izan transfobo putaseme bat eta jarraitu ukatzen zure buruari zeure desira, edo, esploratzia, gizontasunaren barruan, eta berriz ere ez dut negarra egin nahi por las privilegiadas, porque sarete unas privilegiadas, baino badago presio bat, de normatibitateatik ez urten, porque te vuelves mariquita. Orduan, Ameriketan, ari da gertatzen, estatu batuetan ez Ameriketan, DL eskandalo hau non neskak ari dira aurkitzen bere nobixuen telefonuetan Grindr aplikazioa edo beste nomotako aplikazioak ez direna marko heterosexualaren barruan sartzen. Eta orduan, neskak ari dira egiten como txiste hau de, erlazio hau ez zait ondo atera ze tipo honek engainatzen zidan porque zen marikita bat. Eta hori da como munduko lekturarik okerren. Ja, atzeroko nuen estatu batuak bakarrik existitzen dira ikusteko guzte inteligenteakaren. Hori egia da. Baina eski, helduko da hau ona, esan izun, la isla ikusi genuenean, la islak izugarrizko beldurra ematen dit. Noiz behit sartuko dute emakume bisexualen bat, edo sartu izango dute, gizon batez. No. Ez dute sartuko gizon bisexual bat, ze bisexualitatea ez, sexualitate osoa dago planteatuta ikuspegi maskulinotik. Claro, baina osatzen gara gokismoan eta garapenean, garapena da emakumea konturatzea bisexualak direla, edo boierak izan nahi dutela, edo ez dutela gizonekin egon nahi, ze, spoiler, inor ez du gizonekin egon nahi, inor, eske da como imposible, eta oran, como que garatzen duzu hor, eta gapapetan, iristen zara, denak gara ezbitarrak eta bisexualak. Eta mundu atoki ederrago bat da. Gizartak sortu den zerbait da, sexualitateak gizartak sortu den zerbait da, ikasten den zerbait da, garatzen den zerbait da, inori, ez gustatzen bakarrik, genero identitate bakarra, ezinezkoa da, eta askatu, ze hemen sartzen da ere etiketen kontua, ez? Porque genero identitate bakarra ez da existitzen. Porque jendea da como, no, ba eske etiketak, baina etiketak, amor. Aritara, adarra jartzen zure bikotari. Ordan, ke puta etiketa de mierda da zure bikota, si gero adarra jartzen dizkiozu, porque zu jarra dituzu aragoiek. Horixe, bera? Ordan, ke putas etiketas jartzen dituzu zuk zeuk. Zer demora goiez, porque ondikan falta jaku asko, Ni daukot beste punto bat, ondikon garatzeke. Zer demora goiez? Bai, jadaitu, mesedez. Vale, pues sin más, hori, que ez gara. Ez gara. Dena gara, ez bitarak eta bisexualak garatu pixka bat, bare bat vuelta. Piensa en inglés. Move on. Horixa. Orduan. Ez da batu gabe, bizitzaren realitatea, noski. Ez du esabatzen. Ez, baina... Gabitz gauza desberdinen inguruan hitz egiten. Bai, baina ezin duten nahi persona guztiak, como que maia bera gaude, ez gaude. Disclaimer hau egitea, porque disclaimer hori egiten duzu, baina ez du identitateak daude hemen, eta gu gabitz egiten hemen. Orduan, todo bien. Como que... Bai. Hau da problematiko esatea, baina ez dut personak garatuagoak garela ezbitarrak eta bisexualak. Hombre, sartzen dizkiozu lektura teoriko mordo bat berriak direnak. Orduan, bai, ikasketa berri bat da, eta gehiago ikasten desunean, ez nuke igual garatuago hitza irabiliko, baina zuk bai eta hori ondo dago. Bai. Orduan, jarrai dezagun, daukot beste puntu bat, baina ez du gogoratzen hasikatuko nire mobila lurretik.
Eta, esan dudan lelena, da monogamiaren asuntua... eta hau da... Hau da superdibertia, porque eski gaiobek atera berituzu maian, mesedez. Bai, mesedez, eta nabil pentsatzen hau kapitulo hon bat izan behar dela, ze normalian ez zait gustatzen hitz egitea gai sozial identitarioen inguruan, ze hitz egiten dugu garatu ez dagoen jendearen zat. Bale, orduan, nik ez dut nahi egin podcast bat esaten, kaixo, egun, hau da, generoa, baina gaur uste dut gabitzala como genuinoki gauza teoriko interesgarrian inguruan hitz egiten, eta hemendik dator nire urrengo puntua. Kaixo, egunon, genero euforia fenomeno bat da, eta sarritan, oraintxe espimagatuko dugu zer den behar badezuten zutea, baina sarritan lotzen da trans identitateekin. Trans pertsonek sentitzen dute genero disforia edo genero euforia. Gaur nire... pues jo que sé, gizon trans bat naiz, gaur nire gizontasunaz askoz ere ziurrago nago eta honek euforia pizten dit nire barnean, aiamaz zeinen gizona naizen, que guai, lo he logrado, euforia hau, ez? Nire puntua da, genero euforia dagoela presente egunero, orduro, minuturo, pertsona guztiongan. Ziz pertsonongan, igual hasta gehiago. Ze trans pertsonek lidiatu behar dute euforiarekin eta disforiarekin eta izendatzen dituzte emozio hauek eta navegatzen dituzte pentsamendu hauek, baina ziz pertsonek uste dute genero euforiatik at dagoen konportamendu oro dela akats bat eta frakaso bat. Eskerrik asko. Genero performance bat da. Yes. Generoa... jolas bat da. Gabitzenak mozorratzen jolastara. Ez da zer gehiago, da performance bat. Bai. Ordun, zuk lortzen duzunean performance hori como limitera eramatea eta como que lortzea... Aprobatzen duzu. Aprobatzen duzu. Bai. El examen de hombre. Zuk beti zaten duzu eta gora da, ebakuntza estetiko guztiak dira reafirmación de género. Denak. De afirmación de género. Hankak luzatzea. Messi. Baina masculinización facial, feminización facial, España jartzea, titia jartzea, edo abdominalak operatzea, Ilea jartzea, dena da afirmación de género. Dena da. Ze, buruzu gelditzea, edo txikitsua izatea, edo tititxoik ez eukitzea, edo sudurra handi edo eukitzea, da fallar como hombre o fallar como mujer. Eta hau, jende zizari gertatzen zaio askoz ere gehiago, zefan klinika estetiko batera, eta ikusi ea klientela nordan. Orduan, hori. Eta ez bakarrik ebakuntza estetikoak. Ez. Arroparen industria guztia. Jarrera. Literal. Bai. Kirolaren industria guztia. Genuinoki, munduan saltzen diren produktuen euneko izugarri bat da euforia de genero. Ze ez dozute gizonek ez emakumek hasta janari berdina erosten. Hori da. Nork erosten ditu las semillas de chia? Nork erosten ditu. Orduan, dena dago generoaren inguruan kodifikatuta, ze jende ziz guztia dauela supereroso, se supone, bere gizontasunero, bere emakumetasunarekin, dabil denbora guztian mikrotransakzioak egiten, frogatzeko mundu zuai, tipo bat naz. Osea, erosten duzue sport produktuak. Champú 7 en 1. Champú 7 en 1. Champú 7 en 1 edo en la contramano. Mascarilla del codo. Bakitzu, en plan, como munduko zaintz... Marikaikeria guztiak. Osea, eske dena da performance bat. Bai, eta zarete performance hortan bizitzen. Botatzen aguakatea hilean. Eta beldurra ematen dizue kutsia arroxa batzuk erostea. Yes. Edo kutsia beltz batzuk erostea. Bai. Eta beldurra ematen dizue txampu bat erostea jartzen duena cuidado. Eta nik sentitu izan dut genero euforia nire bizitzan, eta konturatu izan naiz, sentimendu horretagatik egin dudan guztiarena. Eta esan dut, es que esto mueve el mundo. Bada, gizerra flipantea. Mugitzen du mundua honek. Bai. Bestela piztula isla. Eta ikusi nola mundu osua dabi. Ez que, barkatu, da lagin superfavorable bat, ze hartu dugu el medidor del genero, ikusi la isla, eta ikusi nola pertsona guztiak momentu horotan dabitze saiatzen frogatzen, soy más hombre que tú, soy más mujer que tú. Dakaten konversazio osua. Bai. Eta ikusi duzu, niritzat da como markan diena neceserrak. Metele. Gizonek erabiltzen dituzten neceserrak, dira lotxagarri. Nik ez dut erabiltzen. Dira... una cosa como sport, como gainera, como super unas telas terribles eta no sé qué. Ezin dira politak izan. Es que ezin dira politak izan. Marikita. Edo etxeko zapatillak, edo gauzak. Ezin dira politak izan. Gizonentzata como dena itxusia. Eta neskentzata como dena extremadamente polita, porque tal. Eta impraktikoa. Nesken galtzek ez dituzte poltsikorik. Total. Te vas a la mierda. Edo zen badituzu galtza dun, patrika dun, ez dut nahi zaten? Poltsiko dun, galtza batzuk, eres un bolleron. Edo zen badezu soñeko bat poltsikoekin, bolleron. Zuek badakizue alkandorak ezberdin lotzen direla gizonak eta emakumeenak. Dena egiten da desort. Batzuk direla como
botoiak eta zuloak, eta besteak dira botoiak eta zuloak. Metele, benek izan. Ala da, eta horiek da, arroparen industrian gertatzen den zerbait. Zoazte horreintxe bertan denda batera, eta konparatu. Ezberdin lotzen dira, alkandorak. Eta konkluitu dezaket kapitula hau mezu batekin, zegero nahi detin esan deguna de 2025ko irabazi bat eta galera bat. Bale, nire azkenengo konklusioa zera da. Munduan, gertatzen den guztia, gizarteak eraikia da, jainkoa ez da existitzen, ez dago determinismo naturalik, zuk pentsatzen desun osoa eta egiten desun osoa beste gizaki batzuek kondizionatua da, eta arau guztiak sortuak diren heinean, suntsitu daitezke. Suntsitu daiteke generoa, suntsitu daiteke sexualidadea, suntsitu daiteke dirua, eraiki daiteke arau berri bat, eraiki daiteke mundu berri bat, eta hau utopikoa da, bai! Baina utopiak dira aspirazionalak. Eta hil behar gara, utopiak jarraitzen, mila esker etortzeagatik, somos woke. Eslei. Eta orain bai, kapitulo honen, helburua hau da. Atera gai hauek bihar mailan. Itzegin zure kuñatuarekin honen inguruan. Zu zoazta zuraitari, aizu monogamiak ez dauka ez derona, Eta ke arda fari hori, movidon mailan. Egin hori egin bardare, hori aktivismoa da ere, Dabil, eldu zait SMS bat zure oparien inguruan. Vale, perfecto. Vale, orduan, bukatuko dugu esaten 2025 urte hortan lortugun zerbait eta ez dugun lortu zerbait. Horixe da, hasiko seginateke mesadez, zure oparia berezun da mitartean. Vale. Perfecto. Nahi zu musika? Ez. Vale. Esan. 2025 usten da urte zoragarri bat, gauza asko egin ditugu, gauza asko lortu ditugu. Esango dut zerbait como polita edo zerbait como kapitalista. Esan zuk apuntatu daukazuna edo, hasi nahi nik apuntatu. Bi esango ditut orduan. Bat, pixu bat erosi dut aurten eta horrekin oso konten nago. Metele! Lortu dut hortan sartzea eta 10 urte eta gero alokairurik ez ordaintzea fascista bat. Keberriz ere da, nola esaten da, como gaizki dagoen gauza baten barnean aprobatzea. Hori da mundua gaizki da. Hori da, horregatik. Eta gauza polita esan nezake, dela, beste urte bete pasa dugula alkarrekin, eta oso zoriontsu izaten. Vale, pues bai, eta oso... Y la paz en el mundo, también. Bai, oso urte hona izan dugu, Oso urte hona izan dugu, asko maizut. Eta ez duan lortu gauza bat. Ez dut lortu 2025 nire gorputzarekiko eta janariarekiko erlazioa hobetzea. Hori uste dut bebai aspirazionala dela. Ja, baina aurten eskizu da aurrera pausurik ikusi egia esan, Egon ez, como buruan beste gauza askotan. Ikusi dizu atzera pausurik, que no pasa nada, Atzera pausurik ez dut ikusi, vale. Baina aurrera pausurik ere. Pues mantendu zara. Porque... Hori bosteko bat da. Ja, baina ez dut lortu hobetzea deus, Bueno, pues otraingo aterako. Bai. ¿Qué te quiere decir? Urtiak bai denbora kontatzeko modu oso arbitrario bat da, ez dut aterako bat dira Elisa Katolikoa. Baina, proposamenena, pues, divertigarria da, no? Esatea, ai, venga, numero berri honetan ingo dut gauzak diferente, porque mandegu beste vuelta bat iguzkiaren ingo. Bueno, venga, zuriak. Nire 2025ko porrota izan da kotxeko karneta. Oh, eso es Esto está bien que lo hagan. Está divertida. No está nada divertida. Ez dut lortu. Apuntatu naiz, baina nire urte honetarako erronka zen eta oraindik ez dute intesistrin bat ere. Batre, apunto behar naiz esaminara eta orduan izango dut data bat, por lo menos ni mehatxatzen. Eta nire 2025ko arrakasta da ez ditu dala gustoko gizon. Beste asko egongo dira. Bale, baina nahi nuen azpimarratu woke kapitulua esanez, badagoela bide bat for all you fagots out there, zeni izan naiz mariko oso promiskuo bat, eta kode asko daude bizitza hontan, bakarrik proposamen bezala. Bale, bakarrik proposamen bezala botako dut gauza bat hor kanpora. Zu esare mariko itxorrero bat, eta maite zaitut, alzaren bezala maite zaitut. Baina zu bazara, edeia pasadituzu barrera guztiak, ta indozu ja egin behar den guztia, y se las metido ya los ladrillos por la calle. Eta konturatu bazara, pues ez dakatzula arazorik identidades bitarrekin, edo beste identidadekin, beste bakarrik gizonekin egon zara, eman beste vuelta bat, ez da esan, gustan esaz gizonekin.
ondo tratatzen zaituzte gizonek. Onak aldira gizonak zure garapen psikologiko, emozionalerako. Bizitzan zehar zure gizonen erlazioek nola baldintzatu zaituzte? Dale una vueltica. Piensa en inglés. Eta gero utzi dazu iruzkin zoragarri bat. Eres un pink. Hau izan da nire bidaia eta ja ez naiz hainbeste un pink, fíjate. Wow. Orduan, hor badago arrakasta bat gure partetik. Zenbat daramagu Luar? 5 urte eta erdi. Ematen dugu denbora... Berrogeita mar. Venga, azkar, aterat. Ze. Jolasa! Ai, ama, la jolasa! La Tomasa. La Nicolasa. Bale, baina ezin ditut jarri efektuak nire buruari. Baina... Berta hau da. Bai, ongita gaizki. Bale, itxoin. Oso zaila da. Venga, ba, azkar. Bai, go. Bai? Venga, ba, guazen galderekin Danelentzat gaurkoan. Ai, nervioso nago. Danel, zein kolore lotu zaio aspaldidanik Nafarroako ardoari, gozoa, gorria edo beltza? Esan berroz gorria. Ba, bai, eski galdera hau. Ei! Urrengoa, non hil zen Indalecio Prieto, Bizkaiko buruzagi sozialista? Badakit. Parisen, Madrilen edo Mexikon? Parisen. Ez nekien! Mexiko! Vale. Nola ditzen da Ipar Euskal Herriko eskola elebidunen elkartea? Ikas bi, Ecole du País Basque, elebi. Elebi. Ez, ikas bi, bisexuala, ez bitarra. Ikas bidaia. Dela letuta dago. Zein izen ezagun lotuko zenuke Deabruarekin? Zer? Zein izen ezagun lotuko zenuke Deabruarekin? Bai. Joanes, Patxi edo Erramun? Patxi. Bai? Yes! Zergatik? Ez dakit, me suena más diabólico. Bai, jolasari ere? Vale. Zein literatura genero landu duten nagusiki Mikel eta Amaia Lasa Anai Arrebek? Saiakera, poesia, novela beltza. Mikel Lasa. Poesia. Zuzena da, yes! Poesia. Zein mendate igo ohi dute txirrindulariek Donostiako klasikoan, helmuga baino 32 kilometro lehenago. Orioko gaina, Agina edo Jaizkibel? Orioko gaina? Ez, Jaizkibel. Diantres. Oie, 3? Bai. Asmatu dituzu. Amaitu da. Vale. 6tik 3, oso ongi. Aprobatu dut, euforia de genero. Hau izan da kapitula. Oso ongi, gora zuek, urte berri on, ez itomatxekin bihar. Gora ez bitar! Egon lagunekin, eta espero dugu horte zoragarria izatea. Eta urrengo urtean ikusiko dugu elkar. Muxo pilla, mua! And I'm tuned into a station live with me.